Baina orain, pasaden asteko elementu bati begira jarri beharra dugu, izan ere, Imanol Pradares lehendakaria, Davoseko foro ekonomikoan, egonda berriki, eta jaso nahi dugu, bertaratze honen balantzea eta bita Euskal Autonomia Erkidegoaren rola gaur egungo nazioarteko ordena nahasgarri honetan, naiz irratiko estudioetan da. Ander Caballero, Eusko Jaurlaritzako kanpo harremanen idazkaria eta baita Euskadi Globalaren idazkari nagusia. Egunon. Egunon. Zer dela eta lehen etxi da Davoseko foro ekonomikoan egotea? Bertara joatearen helburuak zeintzu dira? Bitxu, lehenengo eta bat da, askotan dinago moduen leku erabaki horretan egotea. Euskadiren eta munduaren etorkizuna erabakitzen den lekuetan egotea. Partida jokatzea eta erabakiak hartzen diren esparru horretan, partida baita ere jokatzea. Hori da helburu lehenetakoa behintzat. Baita ere, pulso hartzea zelan baita sentitzea, ikustea, entzutea, jakitea, zeintzu diezan, gaur egun eta mundu nahasi honetan mugitzen diren dinamikak eta hartzen ari diran edo garan baita norabideak, horretarako joan gara Davosera. Horre, alako irtera bat egiten denean, kalkulatzen da, ekintzaren eragin ekonomikoa zein izaten den, enpresari askorekin egon zarete, foro ekonomiko bada, luzera edo neurtzenerik bada hori? Epe luzera jokatzen dugu neinean eta diplomaziaren arloan gabizen neinean, ez da inarraza, ez da ingeniaritza edo errespetu osokin ingeniaritza ekonomia munduan erabiltzen diran neurtzeko indikadoreak erabiltzen. Gurea eta mundu hontan diplomazia munduan nazioarteko harremanetan egiten duguna epe luzerakoa da beti, eta hori neurtzea beti ere, ez da hain erraz, ez da hain tangiblea zelan bait. Gurea influentzia da, gurea konfiantzaren mundua da, eta zentzu hortan harremanak dira nagusi eta harremanak dira neurtzeko modu bat. Beraz, ara, ostera harremanak egiten joan garen einean, Euskadi ezagutaratze prozesu hortan, joan garen eine hortan, hori zen liteke helburua neurtzeko, helburuaren lorrera neurtzeko erramenta bat. Eta bertan izan da, Euskadiri buruz hitz egiten denean, zein da, hor bestaldean duzun pertsonak duen inpresioa, zuek zer nabaritu duzu? Nabaritu duguna da lehenengo eta bat, mundu konbulso eta zoro hontan, bai enpresek, bai inbersoreek, bai eta gobernuek, pertsonek azken finean gabiz danak estabilidade eta normaltasun baten bila. Hori da diruek, inbertsioek, enpresek, langileek eta hiritarrok baita ere behar duguna estabilidadea. Eta hori da Euskadik eskaintzen dauena, hori da ara eroan dugun mezua, eragile honentzako denentzako, eta bai somatu dugula guk berton Euskadin dakogun eredu sozioekonomikoa zelan bait, eta gizarteak hartzeko modu hori, badaukala, espazio bat, badaukala gura bat eragile horren eskutik, eta oso feedback, hasikerako feedback ona jaso dugu. Halako foroetan enpresariek ohikoa da, lehiakortasuna eskatzea lurraldekiko, ezakit, nolako eragina izan dezake bertan hartzen diren, edo bertan enpresek helarazten dutenaz? Lehiakortasuna aipatzen dozu, eta guk berton egiteko modua, daukogun egiteko modua, gizarte egiteko modua, enpresa egiteko modua, ekonomia egiteko modua, politika egiteko modua, hori da baita ere sostenigarritasun ikuspegi batetik lehiakortasun komponente potente bat. Hori da, ostera ara helarazi gura izan dugun mezu bat, bai enpresen aurrean, bai eta inbersoren aurrean, bai eta bestelako medio batzuen aurrean baita, eta jaso duguna, ostera da hori munduak momentu konbulso eta zoro honetan behar dauena eta guko lan ikusten dugu dira benetazko balio batzuk, balore batzuk eta gizartea egiteko modu bat. Eta zehaztasunez, bertan indako topaketen ostean enpresariek eskatu dute, neurri zehatzak hau da, hau egingo bazenute, nik hau egingo nuke, bertan edo halakorik egon da?
Jaso duguna izen da erantzun oso zuzen bat zentzu konkretuan, ez da, lehen aipatu dozu, lehenengoz da, lehendakari bat eta Euskadi bera, Davoselako foro baten egoten garen aukera. Enpresek ikusi dabe hori dala foroetako bat, hori dala egon behar dugun foroetako bat, eta feedback oso ona jaso dugu beraien eskutik. Azkenean, lankidetza publiko-priba horretan, horrelako esparruak zabaltzea bai gure aldetik enpresei eta baita ere enpresek Euskadiri zabaltzen dautzoen esparru hori, ez da, azkenean aradaro egun irudia enpresena da baita, beraz, bata besteari laguntze hori, nik uste dut oso emaitza positiboak izan dauzela, eta bai jaso dugula, feedback positibo hori, esanaz, esparru horretan egon barko gineakela danok elkarrik. Horre, gaur bertan, Pradares lehendakariak Petronolreko instalakuntzak bisitatuko ditu, eta Davosen, hain zuzen, Josu Jon Imazekin izan zinaten, enpresari hau berrik izan da ere etxe zurien, eta iragarri zuen Venezuelan gauzatzen duen aktibitatea hazi egingo dela. Honek, kalte egiten dio Euskadiren irudiari? Guk ostera estabilidadea ikusten dugu eta nik uste dut etxe zurian baita beste eragile batzuek alakorik aipatu ebela, inbertsioak egiteko moduan estabilidadea behar da bela, bai enpresek, bai kapitalak, bai eta inbersoreek. Guk Euskadiren irudia kanpora dugun esparru horretan hori da precisamente erakusten dugula. Beraz, nik uste dut horrelako foroetara joatea guk berton dagoen estabilidade hori aldarrikatzen eta erakusten oso alde positiboa ekartzen duzkula herriari baita. Bestalde, Davosen, Jose Manuel Álvarez Espainiar Atzerri Eferetako ministroak aldarrikatu zuen Europar Batasunak Europako armada aman komuna sortu behar duela. Zer iruditzen zaio hau Eusko Jaurlaritzari? Konstiente gara zelako momentuetan bizi garan, oso konstiente gara. Europaren segurtasunak esparru oso diferenteetan eta zabaletan guk uste dugu prioridadea dela. Europan behar dugu, eta horrek logikamente badauka ondori hori baita Euskadin, behar dugu segurtasun industrial bat, behar dugu energia segurtasuna, behar dugu jakien inguruko segurtasuna, eta logikamente ikusita mundua zelan dauen, Europak pauso indartsuak egon behar dauz segurtasun eta defentsaren esparru horretan. Defenditu behar dugu, eta nik uste defentsa hitza dala klabe hontan, ez da inor atakatzeko, baizik eta defendatzeko, Europa defendatzeko behar duguz, esparru horretan akubridu, eta oso arkibili nunien bidezan inbertsioak eta lanak. Defentsaren sustapen horretan sartuz gero, aipatzen zenuen egonkortasun hori kolokan egon daiteke? Defentsa sartzara garanean, ostera segurtasuna segitzen dugu berba, eta guk Euskaditik egiten dugu zen esfortzu danak, eta oso klaru dago baita ere Eusko Jaurlaritzaldetik dira segurtasun industrialan ikuspegitik, segurtasun energetikoan ikuspegitik, ikusi dugu zelako negoziaketak eta eroan dira aurrera industria departamentutik eta beste batzuetatik, eta ostera defentsa ikuspegitik baita guk klaru daukogu Europa dagoen lekuan guk egon behar dugula. Eta Europa seguro bat behar dugun enean, Europagaz batera ibili behar garala esparru horretan baita. Beraz, Europak hartu behar da zuen erabakien inguruan gu Europakin egongo gara. Bestalde, Jens Stoltenberg, Norvegiako finantza ministro eta Natoko idazkari nagusioiarekin izan zineten, zerri buruz hitz egin zenuten berarekin? Oso topaketa interesgarria izan zen, lehendakariak izan beragaz berro batzuk. Pentseko duzue, logikamente Greenlandako asuntua urten zala, otanen inguruko asuntuak urten ziela, esan izen batzarre pribao eta itxi bat, baizik eta ikuspegi diferenten elkartruketa bat, eta baita ere, nik uste lehendakari Euskadiri emon euskula, aukera baita zuzenean entzuteko norengadik eta berarengandik, zein da momentu hontan otanek eta Europaren segurtasuna daukan garrantzi ezinbestekoa. Horre, parekotasunik edo egin halko da Norvegiako funts subiraua eta martxoan Euskal Autonomia Erkidegoan sortu zenarekin? Funts subiraua, Norvegiakoa, esanguratsua dena, ezaguna dena, hor martxoan Euskal Autonomia Erkidegoak sortu zuen funts bat, ez dakit, parekotasunik edo
dagoen, edo, ez dakit, okurritu zait, Jens Stoltenberg Norvegiako finantza ministroarekin hitz egiten baldin bazu, akaso galdetuko diozu, nolakoa da zuen funtsa, zer egin beharko genuke guk hau dugu alakorik egon zen. Bai, bueno, ez ginen sakotasunean sartu kontu horretan, kontutan izen zelako foroa izen zan, handabozen, eta ezala aurrez aurreko batzar pribau bat. Guk, bai logikamente, gurako ongena da, ikesi beste eredu batzuen ikuspegit, zelen indi esan gauzak, bai funtzen inguruan, bai beste batzuen inguruan, hau da, politika industriala beste batzuk, baina dinotzudan lez, ginen sartu zehaztasunetan, eta guk dana dela gure eredu propioa izango dugu. Bai, aztertuaz beste batzu, bai, kontutan izen da, zeintzu dian Euskadin beharrak eta bertondako gusan kapazitateak. Hor, Davosen testu inguruan ere, hitz egin da Europar Batasunaren antikoertzio mekanismoari buruz, Ameriketako estatu batuei presio egiteko, jakin nahi dugu, ea zer iruditzen zaizuen aurre hau? Bueno, klaro dauena da, nik uste dut historian zehar erakutsi da Europako herriak eta herrialdeak batera egiten da benean, eta Europa modura batera egiten dugun enean, orduen garala indartsu, ezta. Klaro dau, ikusita zindan estatu batuen jarrera, bai eta beste herrialde batzuen jarrera mundu hontan nun influentzia esparru horrek emoten dauen bueltan etorten diezala, Europak indarra izan behar dau eta indartsu jokatu behar dau, eta beren mekanismo konkretu horrek martxan jarrin beharko dauz, alan eskatzen baduen egoerak. Honek Euskal Autonomia Erkidegoari nola eragingo lioke? Bueno, guk ostera Europa ondo dijoan enean, nik uste Euskadi ondo joango dela. Logikamente, hor tensioak sortzen diezanak, mundu komertzialean gehien bat, eta ikusi dugu oinartekoa tarifen eta mugar zergen ingurukoak bazelan kaltetuan debezan geure industriak, gu oso adibili gara zentzu horretan, bai jarri dugu zela mekanismo batzuk martzan azkeneko hileetan, azkeneko urte hontan, ostera Europa behartuta badago, zelan baiteko liskar hortan parte hartzen, gu logikamente defendatu barko dugu gero burua, eta horretarago dagoz Europak eskura daukazan mekanismo horrek. Ameriketako estatu batuetako ordezkaritzatikan zer helarazten dizute? Zein da bertan duten une honetako testu inguru eta kezka? Bertotik ikusten duguna oso bokala da hango gobernua eta ikusten dugu, ezta medioetan oso presente dabil, momentu oro tweet bakotzeko, ez da, orduro dago barri bat handike datorgula, beraz, ez da, han jasotzen dugun informazioa bertoko medioetatik jasotzen dugunarekin konparauta nahiko antzekoa da. Egia da, herrialdea oso momentu konkretu baten dauela, presidentzia oso konkretu batekin, baita ere, Kanadako lehen ministeria entzun geuntzen aurrekoan, ez da asunto koiuntural bat, egia dela, era diferente batera mugitzen ari garala, eta nik uste dut hori estatu batuetan bertan sentitzen dala, bai ordezkaritzatik Washingtonen, baietan dako usan beste eragile batzuen eskutik jasotzen dugu, tensiño hori zela baita, ez da? Eta ezakit, nabaritzen duzue alderik edo behintzat atentzioa ditu dezaken elementu bada, Ameriketako estatu batuetan politikagintzak zer nolako erritmoa duen, Donald Trumpek zerbait iragarri segituan betetzen dela, alderatuta Hego Euskal Herriarekin, edo eta Espainiar estatuarekin, edo eta esaten zuen Macron berak, for sure horrekin aipatzen zuen, erritmoak bestelakoak direla, horri buruz hausnarketarik egin duzue? Erritmoak, klaru dau, bi kultura diferente direla esparru anitzetan, ez da? Estatu batuetakoa mundu anglosajoia zelan bait, eta estatu batuetakoa zehazki, eta Europakoa beste alde batetik. Egia da berton, asko hausnarketa profundoago batzuk egiten diela, sakonago batzuk egiten diela, eta neurriak hartzerako momentuan, bai, emote eskula impresioa askotan, estatu batuek mugitzen diela asko sarinau, ez da? Gero horren ondorea bekudeatu egin bidira. Beraz, bi elementu diferente dira, askok esate duzkue baita da, konstiente gara, nik uste dut Europati baita, ez da? Mundu ekonomikoan, edo
emprendedore mundu hortan, teknologia munduen, zelan erabakiak askotan hartzen diran, modu arinago baten, estatu batuetan, da horre bai, logikamente, badaukaz ondorio positibo batzuk, baita ere ia da, Europan segurtasun juridiko eta bestelakoa, baita emote euskula bestelako, jarrera bat, bestelako poso bat, ez da? Horre, Davosera aldu berritan ere, lehendakariak esan zuen krisian zela, liberalismo ala globalizazioa, honen aurrean zer egin behar da? Nik uste dut baloretara joan behar dugula hueltan. Hori oso klaro daukogu Euskal Gobernutik, Eusko Jaurlaritzatik, edo nik uste dut Euskadi modura bere hori oso klaro euki beharko geunkela. Heldu gara momentu batera, nun errealismo, errealismo baloretan basatutako errealismo batera joan beharko gineakela hueltan. Guk hori oso klaro ikusten dugu. Gure herriantzako, gure herriaren etorkizunerako, gure gizartearen etorkizunerako, ez dugu gura indarrean oinarrituta dagoen mundu bat, edo indarrean oinarrituta dagozan harreman nazioartekoa, baizik eta balio antzekoa daukien herrien arteko harreman batzuetan nolan ikusten dugu mundua guk. Eta ez dakit, akaso aurre iritzitik edo eta ezjakintasunetik Davosen errentaren eta aberastasunaren birbanaketaz hitz egiten da? Nik uste tamalez aurton ez dala fokoa hortan jarri. Nazioarteko egoera dalata eta ikusita zelako liskarrak tensioak dozen nazioarteko munduan, aurton egia da Davosek foko hori zelan bait mugitu egin dauela eta Trumpen munduko eta estatu batuen jarrera horrekiko fokoa egondala, eta ez hainbeste Davos azikera baten sortua izen zan berborren ingurura, ez da? Zelan banatu munduan eskure dauko guzan errekurtsuak, zelan mundu sostenigarriago bat egin, eta zelan mundu justuago bat egin. Nik uste dut, aurton fokoa burtsuet beste nunbaitxera bidea erutu indela. Asteburuko albiste ere izan da, zalantzan dela, Bordel eta Dax arteko abiadura handiko trenaren konexioa. Ezakite, aukera izan zenuten Davosen estatu frantseseko gobernuaren ordezkaritzaren batekin hitz egiteko honi buruz? Ostera, Davosen aurton tamalez esango neuke, baina fokoa beste bat izen da, askozaz orokorragoa zelan baita esatearren, mundura begira, munduaren tensioak eta zelan kudeatu izen da fokoa, eta ez dugu izan aukerarik bertan asunto oso konkretu batzuen inguruan eitzeko berba, hori beste esparru batzuetan baita jorratzen dugu, eta eukengo dugu aukerarik urrengo gunetan baita. Eta zehatzago galdetuta hor, Macron presidenteari ere gutun bat bidali zitzaion, abiadura handiko trenaren bueltako kezkari buruz, erantzunik egon da? Hoi momentuz ez dugu jaso erantzunik, egia da, justo Gabonak aurretik izan zala gutuna, eta urte hasik eran, izen dugu Davos eta beste batzuelako foro batzuk, baita ere, jakin dago, estatu frantsesaren errealidade politikoa zein dan, bai pendite gauza gala gutunari erantzuna jasotzeko, eta gutun hortan, ostera guk egiten genduana da zelan baita aldarrikatu, Europa eta Europan onerako direla konexio horrek, gure aldetik egin dugula egin beharreko lana, eta hor prest gaudela, logikamente, Europaren alde egiteko, eta konexio egin alde egiteko Euskaditik. Amaitzeko Vanity Fair pixka bat, Kate Perryrekin izan zinetelako, eta honek arrabotsa eragindu Euskal Herrian, seriotasun faltaz ere hitz egin da, ez dakit alako ez zer diozu? Ez da pentseu bez, ez da seriotasun falta. Nik uste dela normaltasunaren erakusgarri bat, ez da? Davosen ostera hainbat eta hainbat eragile diferente presente izaten dira, Roikin famatu etopatu genduen kalean baita ere Finlandiako lehen ministra hoia, eta hor sortzen direzan berba asko, badaukie mundua ulertzeko komponente bat, ez da? Eta ekarpen bat egiten dauzue. Halako artista famatu batek baita han egotea ez dauka seriotasun faltaren erakusgarri gure ustetan. Izen zan kuriosidade bat, eta nik uste normaltasuna baita erakusten dauela, kapaz garala, bai Stoltenberg elako tipo bateaz, otan eta segurtasun inguruko berbak izateko kapaz garala, baita ere, mundu mailako artista bat datorrenean, edo futbolari bat, edo artista bat, edo markolari bat, baita ere bestelako berba batzuk
batzuk izateko kapaz garala, eta horrek azkenean, bestelako ikuspegi eta ekarpen bat egiten dagoela. Halako dira nazioarteko harremanak, ez da? Halako dira denak. Ander Caballero, Eusko Jaurlaritzako kanpo harreman eta Euskadi Globalaren idazkari nagusi, eskerrik asko gizonetan gure estudiotara gerturatzeagatik. Zeu hori eskerrak.